Orain hanka gora. Burgoseko mutila euskeraz, hau da marka. Eta zure marrazkia? Ondo. Egia esan justo elurra eta hori ez da nire praktika ohikoena, baina gustora irudia polita da eta ondo gaitza. Eta goldazketu beste biak zen moldatzen dira? Ondo, bere irudiak ja doazte aurrera eta oso polita dira, bai. Las vías para que niños de diferentes edades puedan estar compitiendo, porque unos son más grandes, otros son más pequeños y... Bueno, enpresa desberdinen kolaborazioa eta materiala utzi dute eta zozketa egingo dugu atxalden. Atxalden gogoratu baita ere eukiko degula desafioa, bi baiaran arteko desafioa, Urola baiara eta Deba baiaran artean. Eta desafio horita gero, eukiko dugu zozketa, materialan zozketa. Eta gero proiektzioak eukiko ditugu gauean, Alex Txikon eta Gorka Karapeton eskutika. Apa betza, zarratzen rebleta hori, bega betza! Bega betza! Apa bidean, bega baiet! Bega bidean, bega bidean! Venga, Leire Baiet! Venga, Leire Baiet! Oso ondo! Venga, Leire Baiet! Ahí! Apa betza! Eskalatzei azpeitiarra! Esan doz! 10 ordu sartan dauzela zerra lanean ez daipa egizeko dan, edo ez? Barriro hemen eskerretan Leira Gamarrik. Leire lehen gertu egon da. Guetik. Apa Leire Baiet, venga, Venga, bai. Me comenta José Abulas aquí a mi izquierda, ¿qué me decías, José? No hay amigos, aquí van a ir con el cuchillo en la boca. ¡Apa Leire! A ver! ¡Ay! Era izan baita gaurko egun honetan, alma materra, berari esker dago guztiok hemen, eta txalo bero bat hemen, Antonio bat, ai! Txalo bero bat! Sabe! Venga, Eri! Lasai! Venga, va! ¡Ahí! Apa Itziber! Venga, Goiota! Oso ondo! Venga Itziber! Venga ahora! Apa Itziber, oso ondo! Venga Itziber! Venga Baiet! Venga Zalbe bat Itziber dugu! Venga Itziber! Venga Itziber! Venga Baiet! Horixe da! Venga Itziber! Oso ondo! Oso Itziber! Venga Zalbe bat Itziber Apa gogoratu den dugu, Espainiako txapelduna 5 aldiz, Irubiderren blokean eta 2 aldiz zaitasunean, 51 urteekin. Apa Ester! Venga Ester Baiet! Apa Ester! Apa Ester! Oso ondo Ester Cruz entzako! Zope landu da!
Venga, venga. Mejor que se pongan debajo. Vengáis, Berrocoso, ¿vale? Vengáis, al virulao, ale, vente, apa, vengáis, venga. Pisu asko galduta, isusketakin, ezinezko eta lehenengoko lantaldetik 3 bainoz gendula errepikatu, nuri geltzen dani, eta hori, 7 egun horietan, kamandun laburtzuet rekupera, eta barriro be, hori, guztot, hori da, otzailan 25-erako bekan paralelekuan bueltan ginela. Bukaera, ordune erintzi batekin imango diogu. Ja, hotxa bixian dauket urratuta, baina, bueno.